Espainiar Erresumako demokrazia kolore batez adierazi beharko bazenu, ze kolore aukeratuko zenuke? Edo, pentsatu apur baten, beste modu batera esanda, Espainia eta demokrazia. Bi hitz hauek elkartuak, ze kolore datorkizu burura? Beltza. Niri behintzat beltza datorkit burura. Herri honetan badakigu zer den adierazpen askatasunaren kontrako eraso eta zentsuraren beltz ilun horretatik babestu behar izatea. Askotan pairatu izan dugulako Espainiako sasi demokrazia ilun horren oldartzea. Euskal Herrian egun eta gau ilunak bizi izan ditugu eta elkartasuna izan da gure babesleku, izan da gure aterpe. Gaberako aterbea kanta, Mikel Laboak euskaratu eta musikatu zuen poema, Bertolt Brechtek idatzitako Die Nachtlager poema, eta horrela dio. Kontatu didate Nueva Yorken, Broadway eta 26 karrikaren kantoian, negu gorrian, gizon batek gabero, jendeari otoi eskatzen aterbea bilatzen duela biluzik daudenentzat. Negu gorrian, gizon batek gabero. Negu gorriak. Laboak euskaratutako Bertolt Brechten poemari lapurtu zion izena Negu Gorriak musika taldeak. Gogoratzen dut Negu Gorriaken kontzertu batera joan nintzen lehenengo aldia, bakarra, azkena, beraien azken kontzertua izan zelako. 2001garren urteko otsailaren 25ean izan zen, Donostiako Belodromoan, 19 urte nituen orduan, eta ordurako taldeak 5 urte zeramatzan eszenatokietatik kanpo, baina berriz ere 3 kontzertu eskaini zituzten eta oholtzara igo egin ziren. Zergatia? Adierazpen askatasunaren aldeko garaipena ospatu eta urte askotan zehar jasotako elkartasuna eskertzeko asmoz. Rodríguez Galindo, teniente koronelaren zentsura saiakeraren aurrean jasotako elkartasun uholdea eskertzeko. Negu Gorriak izan zelako Franco hil eta gero, Estatu Espainolean bere abestietako letrak direla eta salaketa jaso zuen lehenengo musika taldea. Tamalez, esan dudan bezala Euskal Herrian ez zaigu arrotza, arrazoi politikoak direla medio, gure sortzaile, komunikabide, musikari eta oro har herritarren aurka emandako zentsura eta jazarpena. Oso ongi gogoratzen dut ere, gezurra ari du titulopean argitaratu zuen Lorea Agirrek egunkariaren itxieraren kronika. Zuk ere gogoratuko zenuen, ziurrenik, Zupiria jauna. Berriki bete dira 15 urte, euskarak eta euskal kulturak aspaldiko erasorik bortitzena pairatu zuenetik. Egun beltz eta ilun hartatik. Gogora dezagun, egun Espainiako gobernuan dagoen alderdi beraren agindupean itxi zutela egunkaria, P P-ren gobernu baten agindupean. Eta gogoratuko dizkizuet Acebes ministroak emandako azalpena. Se trata de una operación en defensa y protección de los derechos y de las libertades de los vascos. Tela. Eta urtemuga borobiletan sartu da, aurtengo uztailean 20 urte beteko dira ere Egin eta Egin Irratia itxi zituztenetik. Argi dago, Espainiako gobernuak arazo larriak dituela euskal herritarren informazio eskubidearekin. Ardi Beltza aldizkaria, edota apurtu, ateak ireki, Gazte Sarea atariak ditugu adibide. Eta koroaren kontrako irainengatik auziperatu dituzten hedabideak ere baditugu. Deia, Gara edo Punto Hora. Zerrenda luzea da beraz. La censura no es solo parte de un país sumido en un estado de excepción de facto en el que para apuntalar un régimen cada vez menos democrático todo, absolutamente todo vale. Uno de los mayores peligros que entraña la censura, y lo decía Mercedes Sosa, que algo le tocó saber de estas listas negras de las dictaduras, es que se detiene el desarrollo cultural de todo un pueblo. Y en el Reino de España, coincidirá conmigo, señor Zupiria, a este paso no va a crecer ni una brizna de creatividad, lastradas como están las personas que crean, sean escritoras, sean actores, titiriteros o cualquiera que quiera expresarse en 280 caracteres. A este paso, la lista de creaciones censuradas amparadas en leyes Mordaza y 155 superarán con mucho a la de novedades cinematográficas o editoriales. Y hablando de libros, Nacho Carretero, Fariña, un libro secuestrado por orden judicial. Por cierto, un ejemplo clarísimo de efecto Streisand, para enmarcar. Y ya que hablamos de marcos, hablemos de cuadros. Santiago Serra, Presos políticos en la España contemporánea, obra que usted no pudo contemplar el pasado viernes en Arco. Su delito, atreverse a mostrar las caras pixeladas de 24 presos políticos, entre ellos una amplia presencia de caras vascas. Jokin, Oihan, Jadur, agur bero bat hemendik nere ikasle ohiei eta zuen senitartekoei. 473 días en la cárcel por una pelea de bar. Alfredo Remírez, cárcel por portar un muñeco de cartón. O nuestro secretario general, Arnaldo Otegi, cuya salida de prisión ayer se cumplieron 2 años y que además de ser una condena injusta, sufrió la censura política de poder ser elegido para estar en esta cámara. Y ya que hablamos de cámaras, hablemos de cine, ya que no podemos olvidar a las actrices vascas como Itziar Ituño o Miren Gaztañaga, que han sufrido el acoso y hasta el boicot por expresarse libremente o por apoyar los derechos humanos. Lo mismo que le pasó unos años antes al actor Gotzon Sánchez. ¿Sabe usted, señor consejero, saben ustedes cuántas sanciones fueron impuestas en 2016, los últimos datos recogidos, por casos relacionados con la libertad de reunión y de expresión? Ni uno, ni 10, ni 100. 32.000 sanciones en 2016 por casos relacionados con la libertad de reunión y la libertad de expresión. Y en el informe publicado por Amnistía Internacional se recoge que desde el año 2011 se han condenado en el Estado español 114 personas por enaltecimiento del terrorismo. ¿Saben todos y todas ustedes cuántas condenas antes del cese de la actividad armada de ETA? Antes de esa fecha solo hubo una condena por enaltecimiento del terrorismo en este sentido, una única condena. Valtònyc, Pablo Hasél, César Strawberry, un sinfín de grupos como SA, Sociedad Alcohólica, por citar una banda de aquí de Gasteiz, siguen sufriendo censura y prohibición de sus conciertos. Todos ellos, al igual que los chicos del maíz, esos que cantan, por cierto, terrorismo es Manuel Fraga asesinando trabajadores en Vitoria, sobre los tristes sucesos del 3 de marzo, que los que mañana es el aniversario. A todos ellos les decimos, seguid componiendo, seguid actuando, seguid incordiando, seguid molestando, seguid expresando. Adierazten jarraitu, adierazi askatasunez, giza eskubideen aldarrikapen unibertsalean jasoa dagoen bezala, baina argi dago Espainian oinarrizko eskubide gehienak bezala ez dutela inolako bermerik. Konstituzioak ere aipatzen du, baina 145. artikuluaren itzalpean dena urratu daiteke Julen Ibarrola gazteak ondo dakienez. Eta bereziki salagarria da, sailburu jauna, Kataluniako prozesuaren harira hedabide publikoen kontra egindako kanpainak, doktrinamendua leporatuta. Bereziki salagarria eta grabea iazko urriaren bateko erreferenduma isilarazteko egin diren saiakerak. Bereziki salagarria eta grabea. Dena den, esan dudan bezala, Espainiatik etorrita, kezkatzen gaitu, baina ez gaitu harritzen horrelako gertakari beltz ilunek. Baina aste honetan gure irrati telebista publikoan gertatutakoa horrek bai harritu gaituela. Horrek bai. Nos ha sorprendido y nos preocupa, y mucho además, que esta misma semana EITB haya censurado la emisión de una cuña publicitaria radiofónica sobre el libro El desarme, la vía vasca, con el argumento de que contiene algunas expresiones que denotan un contenido político evidente. Por lo tanto, por un lado, con esa afirmación, la dirección de EITB está admitiendo que estamos ante una censura política y eso es muy grave a nuestro entender. Para ello se ampara en el reglamento para publicidad, que si lo consultamos, para nada avala dicha decisión. Es un error, un grave error. Beltza, beltz iluna, akatsa. Pero lo peor de todo es que se haya podido llegar a esta situación. Y me gustaría saber, señor consejero, qué opinión le merece a usted, como consejero de Cultura y como máximo responsable político de EITB, ya que este tipo de decisiones nos hacen daño como sociedad y me gustaría conocer cuál es su opinión al respecto de esta cuestión y la decisión que ha adoptado la dirección con la censura de esta cuña radiofónica. Nos hacen daño como sociedad, señor consejero, mina egiten digu gizarte bezala, hasieran esan bezala, zentsura herri batean kultura garatzeko oztopo handia da. Eta honek badu arrisku gehigarria. Mehatxuak ikusita norbere burua zentsuratzeko joera sortzen delako. Adierazpen askatasuna ez ezik, parte hartzerako, protestatzeko eta kritiko izateko orduan ere. Badakit Espainiar estatuaren jarrerarekiko kritikoa izango zarela, ez dut zalantzarik, Arkon salatu zenuen ere, baina benetan zentzuraren mamua aldendu nahi badugu gure herritik eta kasu honetan guztiona den EITB-tik izan ere autokritiko eta mesedez aktiboa izan puntu ilun hori, puntu beltz hori lehenbailehen desagertarazteko. Eskerrik asko. Hona gaur gentozen Espainiaren estatuaren aldetik, pues bueno, azken aldi hontan eta dauden jarrera zentsurista horiek salatzeko asmoz, ea zuk horiek partekatzen zenituen, baina egia da, osea, zuk ere askatasun osoz hona etorri zara, eta bueno, herri honetan egondako gatazkaren ondorioz egon diren, pues bueno, beste basakeri batzuk, uste dut kuña batean horrela ere jasotzen dela eta hori bai emititua izan dela Euskal Irrati Telebista publikoan, uste dut hori bai, eta hor ez da ikusi inongo kutsu politikorik ere aitortzea zure aldetik. Eta nik horretan ez dizut ezer ez leporatuko zentzu horretan, ez da inondik inola ere. Baina guri gaur kezkatzen gaituena, esan bezala, sailburu jauna, da Espainiar estatuaren aldetik dagoen jarrera, jarrera beltz hori, gure herriko agintari, instituzio eta erakunde publikoetan izan dezakeen eta izaten ari den eragina. Egia da, nik zurekin bat egiten dut, ziurrenik gure herria beste kolore bateaz margoztuko nukeela, hasieran egindako ariketa horretan. Baina hau esanda, egia da kezkatzen gaituela Espainiatik datorkigun beltz ilun horrek ea gure grisak ere gehiegi ilunduko dituen eta azkenean gure herria ere beltzez koloreztatuko duen. Honek, esan dudan bezala, eragina dauka gure herrian, gure gizartean eta ondorioz zugan ere eta nigan. Eta uste dut hor bat etor gaitezkeela. Eta horregatik ezin dugu onartu eta ezin isilik gelditu zentzuraren aurrean. Eta aste honetan, beste kasu bat aipatzearren, eta zer nolako eragina izaten ari den gure instituzioetan eta Espainiako hori hego haizeak dakarren zentsura haize horrek, hemendik metro gutxira dagoen kulturetxean betatua izan da Altsasuko gazteen auzia jasotzen duen erakusketa, argazki erakusketa, beste herri askotan erakutsia izan dena. Eta gainera azalpenak eskatu ditugu, eta azalpen guzti horietan instituzioak kale. Eta hori da esaten dugunean Espainiako estatuko haize zentsuratzaile horiek herri honetan jada eragina izaten ari direla. Eta bueltatuko naiz zentsuratutako EITB-en zentsuratutako kuña radiofoniko horretara, porque la dirección lo que ha esgrimido es recomendar eliminar la siguiente frase y, como usted bien ha dicho, las cosas hay que llamarlas por su nombre y me gustaría saber en la frase el desarme de una organización militar con la ayuda de la sociedad civil. 1, organización militar. ¿Es cierto o es mentira que ETA era una organización militar? Luego, unos dirán que fue revolucionaria, otros dirán que fue terrorista, pero ¿es mentira que ETA fue una organización militar? ¿Dónde hay un contenido político? ¿Es mentira que el desarme se dio con la sociedad civil? ¿Con la ayuda de la sociedad civil? ¿Es mentira eso, señor Zupiria? Y tres, frente a posiciones más inmovilistas, cualquiera de ustedes pongan en Google ahora mismo Urkullu inmovilismo, a ver a qué hace referencia, señor Urkullu. ¿Es mentira que ha habido posiciones inmovilistas para efectuar y llevar a cabo ese desarme? Por lo tanto, tomarnos el pelo, por favor, no. Y usted, como consejero de Cultura y como máximo responsable político de EITB, debería solicitar a la dirección que rectifique y que rectifique lo antes posible, porque cuando más se alargan este tipo de situaciones, mayor daño nos hacen como sociedad. La censura es la herramienta de los que tienen la necesidad de ocultar realidades ante sí mismos y ante los demás. Su miedo es solo su incapacidad para hacer frente a lo que es real, y no puedo expresar ninguna rabia contra ello. Eso se lo aseguro, sino tristeza y mucha preocupación. Eta kezka handia benetan sortu digu honek, eta uste dugu zure aldetik aitortzea akats larria izan dela, baina entzunda zure lehendabiziko hitzak zalantzan jartzen dut akats bezala aitortuko duzunik, eta zuzendaritzari eskatu beharko zenioke errektifikatu dezan, keinu positiboa izan litzatekeela, izan daitekeelako, eta gainera gure taldeak behar bezala baloratuko lukeelako, batez ere eraiki nahi dugun Euskal Irrati Telebistaren hasi berri dugun bide horretan, aurrean dugun erreformaren erronkaren aurrean, elkarrekin eta modu eraikitzailean bide horri ekiteko. Horrelako konportamenduak ez dira onargarriak, Zupiria jauna.